Ekitaldi honek 3 ardatz nagusi dituela: berrikuntza, artea eta familiaren ondarea. Eta horietako lehena, berrikuntzarena, gaur aurkezten ditugun ibilgailu berri hauetan islatzen da. Modernoak, eraginkorrak, ingurumena errespetatzen dutenak, eta pertsonak, lekuak eta istorioak lotzen jarraitzeko prest daudenak. Apustu industrial horretaz eta Irizarrekiko alientzaz hitz egiteko, gurekin dugu Imanol Rego, Irizar taldeko zuzendari nagusia, orain hartuko duela hitza. Txalo, bero bat, berarentzat. Mila esker ere, konfiantzagatik. Orain dela 50 urte baino gehiago, hasi zela erlazioa Irizar eta Aizpuruarekin. 70aren erdialdean, Urepel modeloa izan zen Aizpuruaren lehenengoa. Eta 50 urte berandugo, inkorporazio berri hauekin, Irizar efizientak, jarraitzen du gure erlazioa eta konfiantzazko erlazioa. Eskerrik asko Aizpurua, konfiantza eta nolabait ere erlazio luze horregatik. Aizpuru autobusak 1997an sortu zen eta ordutik belaunaldien arteko proiektu partekatua izan da. Aleginez, konpromisoz eta pasioz betetako bidaia da. Eta familiak ez ezik, enpresako taldeak, langileek eta jakina gure bezeroek ere funtsezko zeregina izan dute. Iraganari harrotasunez, orainari eskeronez, eta etorkizunari ilusioz begiratzeko unea da. Ondare horri buruz hitz egiteko Aintzane Aizpurua, Aizpuru autobusak enpresako zuzendariari, enpresaren 3. belaunaldia ordezkatzen duenari hitza hartzera gonbidatzen dut. Txalo, bero bat. Bilotzak, muitzeitu, pasilluak, emozioak, eta horren erakusleio printzipala da 3. generazioa naizela. Atxon amonak hasi zian, atxonak idatzen, amona eskutuko lanetan. Gero 6 senide bat falta, 7. Baina banan esango izkitzuet, ze oso kuriosua da. Bakoitza sartu zen enpresan ondoina zekina egiten. Juan Miguel, ez dakin nundan, baina beti zaukan ikuspegila etorkizunean. Angel, ikusi zaitut hemen nun baite, zu izan zea engranaje bat, autobus, gidari, bulegoen artean, haze inbirila. Aber bilarko egunean, zu bezala aitortzen hauten. 3. Josemari izan, ezagutu ez nuna. Ua izatez, txirrindularia zan eta profesional biria hartuzun. Baina zoritxarrez, beak gehien maitezun hortan, galduzun bizitza. Baina haze erakustaldia arena ere, elkar bizitza. Errepidean denak bizi behar dugu. Oinezko, bi gurpildun edo gehiagoko guztik. Orduan, tela, ezautu ezarren. Edurne, nuntzauden? Hemen, zu izan zea nire administrazioko irakasle peto-petua. Lanbide goraipatuko dut, baina zu, benetan, mila esker. Ana. Ai, nire Ana, nirekin zaude, orainik aguantatzen azu, eta egia esan, xako, ez dut ezautzen pertsonik, bezeroa behakaina ondo ezautzetunik. Eta gero niretan dena, osaba joxan eta atxa, baia minomio. Oiek, nun zaute, zaitut ikusten, a ber, Zuekaina pasillo jarri ez zutenik, goizeko ordu txikitan berdin zitzaion zen edo joaberi batekin, hauek antzian. Jantzi eta etxando bitutuz garajean, aberioi, txapa pintura hori dena egiten. Orduan, 2. generazio mundiala eukiet. Haze maixu maestrak eta isilekoak gainea. Eskerrik asko bilotzez. Eta oraina, ni, baina honekin batea,
hor batzuk ikuste ditut, beste batzuk hemen zeuden iskutuan, 35 laguneko lantaldia gea. Beti ingo dugu apustu, berripenak datoztenak eustea, hornitzaileak bai sektoreak ekartzen dizkigun berrikuntza guztietara, eta nola ez, zuedenok bezero izanik zuek dazkatzuen eskakizudunetara. Jende gaztia, ezain gaztia, eta jubilatzear dauden batzuk ere badauzkat, baina hemen jarraituko dugu lanian, eta barkatu, eskerrik asko. Jarraituko deula lanian, haue denak beraien kilometroak iten jarrai dezaten. Zezuek zate importantenak. Udazken koloretan ibiliko dan mendizalia. Aldapan gora, pausorik pauso, jungo dan ikasle perezotxua. Edo eskola umiak, gure autobusetako atiak zabaldu orduko mundu berri bat zabeltza zeienak. Edo momentu txarrenetan, txapelketa bat ondo ateratzeztanian, edo momentu goxotan ezkontza batea gonbidatu gaituztenian, azeztirrarak. Edo zeatik ez, museo batetara eramate gaituztenian ikustea ez dakizea artistak, gure Mike Belindo bezala, atera dulako. Edo zatik anez, mokonfin batek edo bestek gure gastronomiaz gozatzea. Horreatik esatet, denak, eta denak, zeate konplize behar zaituztegu, ze hitz, kilometroz kilometro, etorkizuna gure esku dago berrera ikitziaz. Mil esker. Aizpuru autobusen berrikuntzaren, artearen eta familia ondare sozialaren bidez bidaia honetan lagundu gaituztelako gaur goizean. Amaitzeko eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur zuen denboraren zati bat oparitu diguzuen guztioi eta onaino etorri zarete aurkezpen berezi hau gurekin ospatzera.